Euskadi Irratiko estudio nagusiko batean orain arte semaforo gorria egonda jarrita Aitor Aritzetarentzat. Baina ja berde jarri dugu eta sartu da. Aitor, egunon Manu. Ederra dago gaur ere, Zoragarria. Bai, ezta? Zoragarria. Bai. Horrelakoetan dena da errezago, ez? Eguraldi zoragarri daukagunean, nahiz eta hotz egiten duen egun hauetan Euskal Herrian. Laguntzen du. Bai, laguntzen du, esente laguntzen du. Bueno, begira, konzeptu potolo bat gaur aztertzen saiatuko garen eta esplikatzen saiatuko garena. Zer da psikosomatika? Hori da pixkat gaur abia punturako aukeratu duguna. Ne bauzu, esplikatzen hasiko gara. Zer da psikosomatika, hitz potoloa? Hitz potoloa da, baina entzulek errex ulertuko dute. Harrapatuko dute, ez? Bai. Psikosomatika, bai. zer da hori? Bueno, lehenik eta behin, esan beharra dago, ezin dugula ez, osasun fisikoa buru osasunatik banandu. Hori da psikosomatika oinarrian, emozioa. Buru osasuna eta osasun fisikoa erabat lotuta, ulertzea. Egia da Descartesek ez, bere garaian ez, banandu zituela, eta gure osasun sisteman, bananduta daudela, buru osasuna eta osasun fisikoa erabat lotuta daude, eta gainera bi norabideetan. Gu medikura edo psikologora, joaten garenean, pertsona bakarra gara, baina askotan zatituta bezala tratatzen gaituzte. Hau da, gure emozio alde batetik, eta gure min fisikoa beste batetik, ez? Baina biak bi norabideetan lotuta daude. Eta zentzu honetan, ezinbestekoa da, medikuek psikea edo emozioa kontuan har dezaten, gaixotasuna tratatzen dutenean. Ezin zaio urteak bizkarrako min batekin, edota buruko min batekin, edota zorabioekin dagoenan pertsona bati, hainbat eta hainbat froga egin eta gero, fisikoki ez dalako ezer topatu esan, ez duzu ezer, tori pirula hauek. Ez? Eta psikologoek, arazo emozionala lantzen dugunean ere, ezinbestekoa da, gorputza kontuan izatea, zen eta adibidez, depresio bat, garatu dezakegu min kroniko batengatik. Hori da oinarrian, ikuspegi psikosomatikoa hartzea geure osasunean. Beraz, bi gauzek elkarrekin joan behar dute, buru osasunak eta osasun fisikoak elkarrekin joan behar dute, Aitor, biak batera landu behar ditugu? Bai, beti. Honetan aditua direnak eta urteak eta urtea lan ibiltzen direna eta klinika psikosomatikoa daude, bereziki horretan adituak, oso garbi adierazten dute. Gaixotasun guztiak psikosomatikoa dira, ez psikogenikoak, alegia ez dira guztiak arazo emozionengatik sortzen, baina gaixotasun guztiak pertsonaren sufrimendu danak bai ikuspegi fisikotik eta bai eta emozionaletik tratatu behar dira. Horren dela gutxi, akorratzen naiz, nola entrevisten genion fisioterapeuta bati, eta berak aztertzen ditu lepoko minak, eta esan zigun, lepoko minak kasu askotan izan litezke postura desegokiak erabiltzen ditugulako, baina oso lotuta daude, daramagun bizimodu estresgarri eta ero eta malapartatu honekin, ez da? Hori izan zigun garbi. Hori da, azken batean esaten ari zarena, ez da? Bai. Ikuspegi psikosomatikoa azkenean, hori da, eta, froga asko daude literaturan. Bai. Zergatik hartu behar da kontutan gorputza gure emozioetan? Begira, arazo emozionalak ardura sentitzea, beldurra, tristura, askotan gorputzean adierazten direlako, ez? Fisioterapeuta horrek esaten zuna, ez? Muruko minak, indigestioak, bizkarreko minak, ezken min hauek askotan oinarri emozionala izaten dute. Min fisikoa sufrimendua adierazteko modu badelako. Bai? Eta karo, edozen gizakiaren sufrimendua lehen aipatzen una beti izango da psikosomatikoa. Egon gaitezke nahi ditugun pirulak hartzen, buruko min bat kentzeko. Eta egia da, igual horrekin, piruloiekin lortuko dugu jistea, baina buruko min horrek oinarri emozionala balimadu lehenago edo beranduago bueltatuko zaigu. Arazo edo blokeo emozionalari heldu arte ez baita desagertuko, eta hau adibidez oso ondo dakite lehen hezkuntzako irakaslek. Eta aurroien gurasoek ere, askotan aurrek duten urduritasuna, duten ondo eza adierazten dute tripako minarekin. Eta egia da, sentitzen duten min hori benetazkoa da, baina jakin badakigu hori somatizazioa dela. Zer gertatzen zaigu, helduzaroan ematen du gero hori, asto egiten zaigula, ez?
Eta kontrako ere gertatzen da, arazo fisiko batek emozioari eragiten dio. Era bat, Manu, istripu bat dugunean, min fisiko handia dugunean, gure emozioari ere egiten dio. Emozioa funtsian, sistema limbikoan, buruinan dagoen funtzio zerebral bat delako. Eta, karo, min fisikoa sistema horri ere eragiten diolako. Horregatik, min kronika duten pazienteak fibromialgia adibidez daukaten pertsonek, sentitzen duten minari ere askotan, gehitu behar izaten diote, neke emozionala, desmotivazioa, depresioa, eta horrekin beraien egoera ere asko gertzen da. Azkenean gaixotasuna, sufrimendua, binorantzko komunikazioa da. Fisikoa eta emozionala erabaldututa dago. Hau zer da, ikerlariek asko lantzen ari diren gai bat? Bai. Daramagu urte asko hau ikertzen eta geroz eta evidentzia gehiago daude, ez? Mind body terapiak edo ikerkuntza psikosomatikoa erakutsi dute, gure pentsamenduek eta emozioak hormonen, neurotransmisore, zitokina dira zelula funtzionamendua erregulatzen duten proteinak eragina daukat. Eta orduan, emozio negatibo bat asko balin baukagu, adibidez, oso esaguna da estresaren egoera, ez? Bai. Baina baita ere tristura, azerrea, horrek egiten duna da kortisol hormona, oso esaguna daukan kortisol hormona hori gehiago isuritzea. Eta horrek gure sistema immunodepresiboan eragina negatiboa du. Eta sortzen du prozesu inflamatorioak. Da emozio mingarriak edo eta gogorrak isiltzen baditugu ere, gure nervio sistema autonomoan eragiten du, eta gaixotasun bat peretzeko probabilitatea igo dezake. Adibidez, depresioa eta antsietatea denbora luzez mantentzen bazaigu, gora pandemikoan gainera ikusi dugu hori oso garbi, zitokina proinflamatorioiek jariapena igo egiten da, eta burmuinan daukagun sistema bat deitzen da hipotalamo hipofisario adrenala, hor egiten duna da aktibatu eta horrekin egiten duna kortisola gehiago isuri. Karo, ze gertatzen da? Horrek egiten duna da, gaixotasun larri batzu garatzeko probabilitatea igo, minbizia edo arazo kardiobaskularrak eta beste. Baina alderantziz ere, Manu, jakin badakigu serotonina, beste hormona badala, sortzen duten jokabideak bilatu behar ditugula. Lasaitasuna, loa, gozamena, maitasuna, eta horrekin laguntzen dugu gaixotasuna urruntzen, eta bizi itxaropena luzatzen. Adibidez, hau ondo dakite adibidez, hospital pediatrikoetan. Bizia izaten duten aurrek, askarrago osatzen dira, umore aktibatzen bada, zaintza emozionala handia bada, baina ez bakarrik aurretan, helduetan ere. Ez dakit, askotan esaten dugu, ez, tristuraz hiltzen. Baina hori esaten dugunean, ez da aspektu metaforikoa, baizik eta benetan emozioa eta gorputza harreman oso estoa daukatelako, ez? Beraz, ohartu behar gara, honetaz, gure gorputza gehiago entzun eta daukan erlazioa emozioarekin lotu. Eta batzuetan, gezurra badirudi ere, gorputzak burua baina asko garbiago hitz egiten dugu. Gure minek mezu bat helarazten digutelako, eta hau entzuten ikasi behar dugulako. Ez beti, baina askotan, pirulek isiltzen ez duten mina hitzek sendatu dezaketelako. Entzuleak ari dira mezuak bidaltzen, Aitor, entzule batek dio, haupa, nik fisioterapia ikasi nuen orain dela 25 urte, eta gehi hauek etziren aipatu ere egiten. Baina gero bizitzan, personalki probatu dut, diozuen guztia, oso interesgarria da. Bi lotura horiek, buru osasunaren eta osasun fisikoaren artekoa. Hori dio hemen entzule batek, eta esaten du, zoritxarrez, oraindik ere banaketa hori egiten dela gaur egun, eta eritzatekela egin behar. Hori da. Beste batek dio, urtarrilean eta irailean nik azaleko brote beldurgarriak izaten ditut, alergia moduko bat izango du, eta nik uste dut hori loduta dagoela bizi dudan estresarekin. Medikuak eta dermatologoak ez diote garrantziarik ematen, baina nik uste badukala lotura. Bai, eta zefaleak, migrainak, bizkarreko minak, gezurra badiru ere, bizkarreko minak honez literatura aztertzen, eta bizkarreko minak eta tensioak eta buruko minak estres egoera mantenduarekin oso lotuta daude. Hor buru osasunaren arazoa datez ari gara, buru osasun arazo horrek egiten duna da, gure hormona isureketan eragin bat egin, eta gero gure sistema immunea babesten gaituena gaixotasun, eta ere hori deprimitu egiten du, eta horrekin gaixotzeko probabilitate gehiago izaten dugu. Horregatik esku hartzen dugunean ezin dugu banandu arazo fisikoa eta arazo emozionala. Era bat lotuta da. Ikuspegi psikosomatikoa ezinbestekoa da. Eta nire ustez medikuntza
fakultateen hau landu beharra dago, eta gu psikologia fakultaten ere landu behar duzu. Bai. Noski. Bueno, oso kontzeptu iluna zirudien, baina oso ongi ulertu dugu, psikosomatika zer dene, bi plan horiek ze lotuta dauden. Poste naiz. Zergatik ez diguzu etxeko lan bat jartzen? Vale. Aitor, azte honetan pizkatetxean gogoeta egin dezagun. Begira gu, honetaz hitz egiten dugunean, egiten dugu ariketa bat oso simplea, dala deitzen diogu eskaner korporala, ez? Gorputz eskanerra. Gorputz eskanerra, Gorputz eskanerra. Orduan gorputz eskanerrean egiten duzuna da, pixka bat ikasi zure gorputza entzuten, ez? Eta egiten duzuna da, leku lasai batean eseri, begiak itxi, arnasketa lasai hartu, eta irudikatu, imaginatu zure burutik bera, hola marra gorri bat edo berde bat, hasten dela jaisten poliki, eta zure arreta fokoa jartzen duzu marra horretan burutik hasita, ez? Ze sentitzen duzun. Eta geratzen zera zure gorputzaren edozein ataletan, mina sentitzen baduzu, edo mugimendu bat, edo zerbait esaten bali baduzu, eta gero, hor egiten duzuna da zure gorputzako atal guztia poliki, burutik hasita oinetaraino jetxi, eta gero marrazki bat egin dezakezu, eta zure gorputza hori marraztuta, markatu zure gorputzetan zen eta nun izaten duzu mugimendua eta mina. Eta arreta horri pini. Jarri eta, hortik hasi. Hoi da oso oinarrizkoa. Hasi ikusten eta entzuten zure gorputza. Eseri lasai. Eseri lasai. Begiak itxita igual hobeto, ez? Hobeto. Begiak itxi. Imaginazazu marra gorri bat ari dela pasatzen, zure gorputzean burutik hankapuntetaraino. Oso poliki. Eta poliki marra gorri bat jaisten ari da, eta ikusi, gorputzean berazoa zen neurrian, marra hori bera doan neurrian, ze sentitzen duzun. Hori da, eta minik baute dagoen. Eta gelditu, sentitzen bali maduzu burua, buruko emet, hor geratu, tarreta ipini, onartu, pixkanaka berazoaz, bero begietan, lepoa, tarararara, eta zoaz markatzen, eta gorputza hitz egiten dizun hori gero, lagundu, tratatu, fisiora joan, aztertu, ikusi, ez badokazu beste arazoren bat, ikusi aber emozionalki nola zauden, zeri nora eramaten zaituen, hasi entzuten. Eta orduan, egin dugu azterketa hori, eskaner hori burutik hankapuntetara, eta gero marraztu egingo dugu, marrazki bat egin genezake? Hori da, marrazki bat. Marrazki simple bat egin gorputzarena, eta orduan, hori ez, besoan ze sentitu dugun, edo lepo aldean, hori da, eta markatu, eta edo hanketan, edo ez? Hortik hasi, hori egiten baduzu, lehenengo pauso bat, gero asko gehiago egin daitezke, baina hortik hasten bazeate, aste bete daukazue gorputz eskanerra egiteko. Egintzazu eta gero kontatu guri. Nik egingo dut, saiatuko naiz. Kontatuko dizut. Oso, Aitor Aritz eta Aston izan. Besarka bat. Aio, Aitor. Aio.